Normalen antolatzen ditugu hitzaldi batzuk, astean zehar, eta gero aste bukaeran antzerkia edo gaur bezala, gaur desberdino tailer bat antolatu dugu, eta gero pixkoat jai giroa pixkoat gehiago. Adibidez, kasu honetan, tailerrean jende desente bildu da, normalean jendeak horrela hartzen du parte, jende asko animatzen da parte hartzera. Batzutan gehiago, beste batzutan gutxigo, astean zehar gutxigo. Normalean gaina iluntzean jartzen ditugu, eta beti dago aitzekia urrungo ez dakizu edo etzaielako gustatzen, edo mintzat aitzekia badao esateko, behan du da, bihar jeki behar dut. Baina normalean bai, normalean ikuste porzentajea handie dela. Egun geha, 120-130 biztalek balima gaude, 20 baino gutxigo normalean ez geha juntatzen horrek proportzio desenteko ematen du. Nik uste ona, jendeak parte hartu du, atzo eta eranengo hitzaldietan jende desente etorri zan, aurreko aste bukaeran gutxi eixo, baina nik uste ona, bai, ona. Asmoa da sendabelar batzuk erakutsi ingurukoak, garai honetan zitugu asko ja, baina etxean bildu ditut eta ingo dugu kendoren bat, eta hortzetako pasta, eta pizkat adieraziko diet sendabelarroien zaugarriak, nola bildu, nola zaindu, nola hartu, behar dan bezala. Kaldetik anibilita aurkitu dezakezu edozein bastarretan. Geroz eta indar gehiago hartzen ari da, sendabelarrein bidez kremaketa egitea. Zure kasuan, hori ikusten duzu, jendea animatzen da geroz eta gehiago ikastera? Bai, gero eta, ja urteak daramat, eta nik uste dut gero eta gehiago jendea ulertzen du natura sendabideak hor ditugu, azkenean milaka urte erabili izan dira, asko galdu izan da garai batean inkisizioak gehi beste gauza asko gertatu dianak, eta berri gaude errekuperatzen gure kultura hori, hor dagoena. Gehien erabiltzen diren belarrak, zeintzu dira? Asko daude, segun, ezin dizut esan, gehien zeintzuk erabiltzen dian, zatik. Ia dena sendabelarra dira. Farmazia dauzkagu zelaietan. Bakarrik jakin behar da, zein dan zer eta zertarako. Adibidez, osinak ikututa pikatu egiten dute, baina ondoren horiekin kremak egiten dira. Zer gertatzen da hor? Osinak egiten du, adibidez, odola garbitu irakin da. Baina ere, osina beti jaiotzen da mentaren ondoan. Eta niri osina pikatzen badit, nik menta pasatzen badit igurtzia askuria jun egiten da. Horretarako ere jakintzua da osina.